No, egunon, guantxen joan zure bila. Gogoratzen aldezu datorren asten eragileekin daukion bileran. Badakizu danak sartzeko enpresa honetan ez daukeula bate bilera beraik. Bueltaka ibili naiz, baina ez dakit zea eman. Zure zai geldituko naiz, Nik egok ez eskatu, baina jarrita jarrapa eskatzen, hemen dana jarri doana wifi, dana boskea, dana zakitzen, eta formakuntza zer. Beta garantzizkoa da formakuntza, eta gure bezir beta bali batxo bat emata da, orduan zeuzik pentsatu. Bai. Duzu, Andres, hemen zaudela aprobetxatu. Bilatzeko puntuan nahu. Ez da zera hori. Zera, ez nik nire haien ditu. Baina ordezkoaren izena ez dakit, nik pixkate berarekin egoteko. Komenegarria izango ala. Venga, esango jazu. Esango jazu. Venga, gerarte eskerrik asko. Nik eskatu ez errez, Goierri eskolatik nator, eta zuen erronken erantzuteko laguntza behar bali madezue, baliabideak baditugu, zerbitzu ere bai, eta kualifikatuak horreznak ere bai. Gainera ez hau zaitut, eta telefono zenbaki badauken nahi da ez zuen atxalen deituko dizut. Nahi dezunean, Juan. Gaina, gauzatxo bat, agian burutik pasatuko zaizu bulegoa, beheko solairuan jarri eta igo gailu erabili beharrik ez izatea. Horrela, siniste jazu, arazoak izkutatzea besterik ez duzu egiten da bitarte txiki bat ere izango da. Lasai.